German ijitoekin. Baina gizona, gaizki ari zara. Benetan, nik uste nuen horrela zela. Eta zergatik txarto dago. A ber, poste ikusten? Bai, ordenagailua blokeatu duzu. Horrela. Ai, ze ondo, mila esker. Eta zergatik boto jorri eman diozu? Horrela desblokeatu egiten delako. Ah, bale. Aizu, eta zergatik horren beste dakizue zuek informatikaz? Gure elkarteko blogak guk kudeatzen dugu. Ikusi nahi duzu? Bai. Ze elkarte da? Kaledor Kalliko. Kale ze? Ama, euskaraz ere ez dut ulertzen jada. Ez da euskara. Kaledor Kalliko erromania da. Ijitoen euskera. Ah, ijituak zarete orduan. Bai. Ah, begira ze sorpresa, ni German. Ni Keila. Eta zu? Abigail. Ah, oso ondo. Galderak egitean, galdetzailea eta aditza elkarrekin ipiniko ditugu. Zergatik dago txarto? Edota, zergatik eman diozu boto jorri? Horren bestez, baztertzekoak izango dira, zergatik txarto dago? Edota, zergatik boto jorri eman diozu? Profil bat osatu nahi dut, ligatzeko orrialdoietako batean, baina naiz moldatzen. Lagunduko dizugu. Ah, bai, benetan? Ai, venga, profil bat egingo dugu, txon, dokumentu berri bat zabalduko dut. Lehenengo eta behin zer nolako mutilazaren esan behar duzu. Serioa, txukuna eta garbia, garbia. German, eska guztiak usatuko dituzu, irudi hori ematen baduzu. Bueno, alegin berri bat egingo dut. Guapoa, kirol zalea eta alaia. Horrela ondo? Hobeto. Eta zein argazki jarriko duzu? Ah, bai, begira, txon. Hauxe. Ai, ama! Ai, argazki berri bat jarri behar dut orduan, ezta? Dudarik gabe. Ez nahaztu, berria eta beste bat. Ez baita gauza bera, dokumentu berria eta beste dokumentu bat esatea. Berria, zaharra ez dena da euskaraz. Bai, baina hemen ez daukat argazki kamerarik, beste arazo bat. Ez lasai, mugikorrarekin egingo dizu. Jode, zuek profesionalak zarete. Bueno, venga, hola, guapo. Patata. Ai, aizu Keila, eta zuk zertarako egin duzu hori? Hobeto geratzeko, beitu, horrela. Ah, vale. Jo, desastre hutsa naiz, beste hutsa egite bat. Emango aldi dazue inoiz ikastaro berri bat? Noski. Bai, eta beste egunen batean, flamenko ikastaro bat eman behar didazu, ni oso zalea naiz. Nahi duzunean, badakizugu bezala txalo jotzen? Laute jatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruntz begira. Zureke askuetan, putxada batekin putz, nere gana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzuk edozein herriko jaietan. Gaurko saioan ikusi dugunez, galdetzaileak eta aditzak elkarrekin joan behar dute galderetan. Adibidez, zergatik etorri zara berandu, eta ez zergatik berandu etorri zara, ez. Galdetzailea eta aditza elkarrekin. Bigarrenik kontuz eta gogoan izan ez direla gauza bera berria edo beste bat. Berria zarra ez dena da, adibidez. Dokumentu berria daukat hemen, batetik, eta beste dokumentu bat bestetik. Ulertu duzu ez da? Bueno, badakizu ez egin behar duzuen. Honekin edo harekin, baina egin.